Aspaldian nengoen telebista gabe, ez nuen beraz luze ikusi ETB. Berriz jarri naizela sofan parez pare, eguraldi alduta dena atxekabe. Kolore berdetxoaz dago iparraldea, eaek Nafarroak berdez lurraldea. Tarabaren erdian gaztelar area, Trebiñuko zuloa berderik gabea. Zer nahi duzu legalki hori Burgos bada, ze argumentu ona jodelatza ara. Ta zazpi probintzien mapa zertan bada, legalki Euskal Herrian bizi ez bagara. Beraz Euskal Herria zer da zuretzako, ametsa egitasmoa gaurko ta biharko. Eta norkutzi ditu ondo ederki bapo, Trebiñuko euskaldunak ametsetik kanpo. Eta trebiñuarrak mendetan barrena, arabarrak direla direna. Ez da errez ulertzen egiten dutena, euskaldun izateko hoiek duten tema. Nik ja esaten diet ez izan hain julai, arabatik kanpo ez zara existitzen ai. Begira mapa horrek egunero darrai, zertan sartu nahi duzu ez bazaituzte nahi. ETB itzali dut kaka niretzako, igual Kanal Burgos ikusi beharko. Edo beto ez errez dena dago txarto, nik ez dut ikusiko puska baterako.